Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere. Larunbatean jokatu zen Ibarrako mendi duatloiaren 5. edizioa. Hortxe irudietan ikusten duzuen bezalaxe, parte hartzaileak Ibarrako plazan elkartu ziren, bertan bizikletak utzi, boxeak prestatu eta mendi duatloiari ekiteko. Mendi duatloian 2 proba egin ziren, proba herrikoia alde batetik eta proba nagusia bestetik. Lehenengo proba herrikoia abiatu zen eta honen atzetik 10 minutu atzetik proba nagusia. Mendi duatloi honek eman zuen guztiaren berri jakiteko, hemen ditugu komentatzen laguntzeko Juan Zubia antolakuntzako kidea eta Eneko Gurrutxaga parte hartzaileetako bat. Ongi etorri. Txaldeon. Hortxe ikusten ditugu irudiak, proba herrikoiko irudiak, irteerako irudiak, hortxe hasi zen mendi duatloiaren festa nagusia. Nola joan zen larunbata antolakuntzaren dagokionean? Bueno, aste guztian lanean haitu ginen eta orduan azken egunerako ezer gutxi utzi gendun, orduan gauza normal jontzian urtero bezala. Eneko zu parte hartzeko aukera izan zenuen eta 4. postua lortu zenuen, gustura emaitzarekin suposatzen dut. Egia esan, karrera horretik 4. firmatuko nuen, baina gero karrera juntzan bezala 3. postua espero nun lortzea eta bukeran indarrik gabe gelditzen nintzen da 4. konformatu behar. Hortxe ikusten dugu proba herrikoiko irudiak, hortxe 19 parte hartzaile izan ziren, pixkat antolakuntzak hori bultzatu nahi zuen proba herrikoiko parte hartze hori, 19 izan ziren atera zirenak, nola ikusten duten proba herrikoi hori? Beno, gure asmoa zen 40 pertsona inguru ateratzea, herrikoia, baina azkenean jendeatzen animatu. Aterazian gehienak herrikoak izan zian, eta kanpotikan etorri zianak 3 bakarrikan. Azkenean 19 lagun, aurreko urtean 13 izan ziren, gorakada txiki bat egon da, eta espero dugu datorren urtean gorakada hori handiagoa izatea. Hortxe proba nagusiko parte hartzaileak dagoeneko irtera hartzeko prest ikusten ditugu. Aipatu behar da urteko nobedade nagusietako bat ibilbidearen aldaketa izan zela. Ez dakit oberako izan zen aldaketa, nola ikusten ibilbide berri hori Eneko? Bueno, nire ibilbide berria gehiago gustatu zait, entretenitugua da. Joanekin komentatu zian beraientzako erresago gelditzen zala, kruze gutxiko zebelako eta nik ibilbidei bueltat eman nionen esan entretenitugua zala, korredorentzako, nahiz eta aldapa gora pikin bat gortxego izan. Proba nagusiko irudietan ikusten dugu, irterako irudi horietan, 79 parte hartzaileak bukatu zuten, lasterketa, eroriko emate beste izan zen, istripuru emate beste ere bai, nola baloratzen duzu 79 parte hartzaile horiek helmugara iristea? Bueno, irteeran 85 bat lagun aterazien, eta azkenean bai, errepideak 6 lagun bidean utzi zituen, batek gainera min hartu zuen eta klabikula eta 3 saietza utzi dituela, baina bestela, kopuru bezala nahiko txikie da, Ibarran jakinda urtero 130-140 lagun ateratzen diala, baina inguruko herritan proba pila bat bastian asteburu honetan eta gure tartetxoa egin dugu, ez dakit, segula ez da konformengo kopuru horrekin, baina aurten ala beharko ditzen. Hortxe ikusten ditugu ibilbidearen hasierako irudiak Eneko, ibilbide berria aipatu dugu, zer zaborra zituen ibilbide honek korrikako zatian? Korrikako zatia berdin-berdina zen bai lehen eta 3. sektorean. Aldatzen zana zen bizikletako partea, Leaurutik gora jun beharrian, bazala pista bat eta bajada,
azkarra eta erori ezkeu mina hartzekoa, jarri zan 18 ingurun beste subida bat gorra zana, eta jaitsiera teknikoko bat. Eta teknikoa izan da, zailagoen, baina entretenitu gare bai. Parte hartzaileek eskertu zuen ibilbide aldaketa, nola ikusten dituen zure ingurukoak? Ogi esan nik uste etzala inor, ez kritikatu eta ez esan oso ona izan zala. Orokorren izan zen aldaketa polita eta jendea guztua zeon. Hortxe ikusten dugu korrikako irudiak, mendian korrika lasterkariak, eguraldiari dagokionean, ez dakit prebizioak euria egingo zuela zioen, ez zuen euririk egin, eguraldia lainotuta, haizea bai, eguraldia proposa izan zen larun batekoa. Egia esan nik askoz nahiago nun ebi eitea, bezperako prebizio guztietan euria zen, da desiatzen neon, lokazti baten ibiltzeko, normalen korrikak atzen izatzean, larun bat ontan alaxei nun, eta bizikletan remontatzeko, zenbat eta zailagoa eta zenbat eta teknikoa izan, netzako hobeatu zen. Larun bat goizian jeikite ikusen unean seko-seko zehola, eta etzula ebileteko zea haundikiteko asmoik, ala beharko zen, denontzako iguala. Hortxe ikusten ditugu, Ibarrako plazan lasterkariak lehenengo itzuliak amaitzen ari direla, antolakuntzari dagokionean ikusten ditugu korrikalariak, baina korrikalariak bakarrik ez, proba honen atzetik, hainbat bolontres dago, antolakuntzan ibiltzen zareten kideak, zenbat jende behar da eta zertarako proba honen atzean? Naura ematen denuak 4-5 lagun izaten gara, baina horratzetik baduzkagu bolontresak justu proba egunean kursetan oten dianak, hor 50 lagun inguru duzkagu, eta gero abituamentotan eta bukaeran ematen dugun luntxean beste 20 lagun egon dituz. Hortxe, lasterketa irudiak, pixkat lasterketak ze bilaka ere izan zuen, ez dakit ez ustekorik izan zen, Julen Larruzia izan zen azkenean irabazlea, edo esplotoko gidoia eraman zuen lasterketa. Bege esan, hau zirkuitoko bigarren lasterketa izan da, aurreko igartzan pasatenan oso antzeko zerbait gertatzen hasi zen. Lehenengo metrotikan Endika eta Julenek aurre hartu zuten korrika, eta hartu zuten distantzia handi bat, nun bizikletan inok ezina harrapatzeko gai izan. Gero tarten sartu zen Kepa Vallejo, eta hau izan da erori zana, eta orduan 3. postutikan erori zana, baina korrikare ja beha sartu zen erdin, eta bizikletan alaxe zijoan. Eta gero grupo de xente bat, ni tartian, korrikatzea xio, bizikleten aurrea xio, baina hor ja gaude 8-10 bat pertsona, minutu baten barrun, gure artean pelea de xente dakauna 4. edo kasuntan 3. postu lortzeko. Dagoeneko 5. edizioa da, parte hartzaileak elkar ezagutzen zarete, hori ez dakit abantaila den, desabantaila den, bakoitzak badakizue, zein sektoretan dabilen aurkaria ondo, hori abantaila izatea da. Ez abantaila eta ez desabantaila, bakoitzak badaki bestiana ona eta txarra. Zugu azkenen jutentzea zure onaz baliatzea eta jazta, eta ikustea bukaeran zemuzko eguna izan dezun. Aipatu dugu zirkuituko bigarren proba izan dela urtengoan, bestetan zirkuitu irikitzen duen proba izan da Ibarrakoa. Aurreko astean Beasainen igartzan jokatu zen lehenengo proba hori. Ez dakit aldaketarik eragin dion horrek, parte hartzari dagokionean, edo berdin dion lehenengo bigarren proba izan. Guk lehenengo ediziotikan bigarren asteburuan egiten genuen proba, baina egutegian proba askoz gehiago izatean, egutegia luzatu inbarri izan dugu. Eta aurrengo proba irailak 5 guretzako oso goizan, jendea oporretan geneukan, biltzeko ere arazoak genezkan, orduan erabaki gendune bigarrengo asteburuak horrekin jarraitzea, eta lehenengo proba igartzari ematea. Nik usten dugu emakumeen parte hartzeari dagokionez, zer egin behar da emakumeak pixkat bultzatzeko? Nik uste dut urteroko galdera dela, eta guk ez dakigu erantzuten. Guk sariak eta trofeok eta gauza guztik emakumeentzako eta naiz guztientzako berdin jartzen ditugu. Emakumeak ez dakit separatzen den, ez dira ausartzen edo gogorrek egiten zaie, guk ez dakigu. Orain gontan ere, lehenengo edizioan bezala, 2 emakume bakarrik atera dira. Eta ez dakigu. Emakumezkoei dagokionean Meritxe Lenares izan zen irabazlea, ordu bete 59 minutu behar izan zuen ibilbidea amaitzeko, eta Arantxa Artetxe izan zen bigarrena, honek 2 ordu eta 28 minutu behar izan zituen. Eta hortxe bitartean, gizonezko ikusten ditugu boxeetan aldaketak egiten, boxeetako gune hori garrantzitsua, hor lasterketa ez da irabazta, baina galdu daiteke. Ze garrantzi du boxeetako aldaketa azkar horrekeneko? Egia esan desenteko garrantzi dauka. Normalen ez dut esango oi biak aurretik jazti, baina oik bai lehenengo lasterketan, Julen da Endika, eta bigarren lasterketan, meta iritsi dira 10-20 segundu tartian. Eta aldaketa on batetik txar batea,
10 segundutik gora badaude, orduan, kasu honetan, lasterketa suposatu dezake. Zata garrantzitsuena hor, boxeetako gune horretan. Lasai egotea, aurretik eden dena preston duztea, kaskoa korreak zuzen ditula, zapatak askatuta baino askatu giez, korrekako zapatien lokarri gestu giez, baino korri egiteko komodo, gauza desente, baina bueno, ohitura bihurtzen dienak azkenen 15 karrera segidan egin ezkia. Hortxe guztien dugu bizikletak, zapatilak, horrelako proba baten aurrean zer behar da, nolako bizikleta behar da, nolako arropa behar da, ze baliabide behar du kirolariak proba honetan parte hartzeko? Bueno, behar, bizikleta guain modan dago 29 pulgadatako gurpilakin, baina bueno, montan bai bat, rueda potolo xamarrakin komodo juteko, zapatak pedal automatikokoak eukiezkeo hobeto, indarra hobeto aprobetxatzen da, eta eroso gozoaz, eta noski seguridade aldetikan kaskoa. Erropa, monoa eman triatloikoa edo ziklismoko kulote normal batek, berdintxu dio. Like 1,000 stars, though you are light years away. Burns like 1,000 stars or more. You're up there, you're always with me, smiling down on me. Can you stop the lights? Hortxe ikusten dugu lasterketa dagoeneko boxeetan, bizikleta hartzen txirrindulariak, ze garrantzi du bizikletako tarteak, hemen zertan izan behar da ona, korrikan ona, bizikletan ona, bietan? Media bat euki beharrezu ona. Kasu honetan, aurrena dabiltzen bi txirrindulariek, beti beberdin eta zain izketan, julen da indika, oso ona dira. Korrika oso ona dira bizikletan. Orduan, aurre hartzea berei oso zaila da. Normalen izan beharrezu, media bat polita. Porque ni korrika atzea galditzen naiz eta bizikletan buelta emateko, aurretik handauzkazu 20 pertsona distantzi desente batekin, osea, 20 pertsona itarte ateratzea oso zaila da. Sailkapenari dagokionan Julen Larruzia izan zen lehenengo, Endika Gartzia bigarren eta Aitor Perez Arrieta hirugarren. Aipatu dugu Eneko Gurrutxaga, hemen dugun laguna laugarren izan zela, ez dakit espiritok gidoia bete zuen lasterketak, ala ez ustekoa izan zen. Lehen esan duten bezala hoi, normala pelea pixkatzeon Julen da Endikat artean, igartzan 13 segundu oste sartu zela elkarren gatikan, eta korrika oso gertu egon da, eta gero bizikletan bat aurrea, gero besti atzetik, gero era bat borroka nahitu zian. Ibarran espero zen berdina izatea, bin arteko borroka bat eta bitakon batek irabaztea. Vallejo gero koska bat atzetikan, eta gero koska bat atzeago, ni izan nintzeken, edo Aitor Perez, edo Garrido, edo Ordeñana, Lier, lista de xente bat, kasu honetan. Pro prestatzeko garaian esan dugu ibilbidea aurtengoan berria zela, ez dakit jende ibiltzala probaren aurreko astean ibilbide hori ezagutzen, entrenatzen, nola entrenatzen du jendeak? Bueno, hori Enekoko beto esan dezake, baina bai, ni bilinitzan, aste artean da ustegunean jendea ibilbidea erakusten, jendeak kapotik etorri zan, eta badakit nola trakak zintzilikatuta jartzen ditugun interneten, jendea trakak hartu eta ibili dela bueltaka eguna betan. Urtero kontua da. Eneko nola prestatzen horrelako lasterketa, ze entrenamendu egiten da lasterketaren aurreko astean? Aurreko astean, igartzak horretu genuen larun batean, aste bete lehenago, igandian lasai hartzezu, hanka rekuperatzeko, eta gero dauzkazu 5 egun entrenatu eta berriro rekuperatzeko. Orduan, astelen aste arte azkezkenen saiatzen zea bizikletan, beste egun baten korrika eta 3. egunean naiz orden berdinen ez izan, korri eta bizikletan egiten edo bizikletan eta korri, eta gero azkeneko bieunak gehiegi zutu gabe, porque berriz lasterketa dator, astea jonda astea torri, orduan indar pixkat eduki beharra daukaz. Hortxe ikusten ditugu parte hartzaileen bizikletatik hartutako irudiak aldapan beti gora, ze sentsazio izaten du horrelakoetan parte hartzaileak, ze pentsamendu izaten du? Guain ikustean bezala, bideo da uzet oierrek da makila eta oierren sentsazioak onak, porque jendea paseta pasai da. Azkenen zuk borroka daukazu zure buruen kontra, baina inguruko kontra.
eta kasu honetan korri egin da gero bizikleta hartu, eta ikusian bezala 4-5 pertsona pasaituzula, seguru, nahi zanketako min dexen deuki, sentsazio honaz ezkala. God have mercy, all crimes are paid. When there's no future, there can never see it. Where the power's in the dustbin, where the poison is. Larunbateko proban bi lasterketa izan ziren, sailkapenei dagokionean proba herrikoian Miguel Senperen izan zen lehenengoa 46 minutu eta 20 segunduko denborarekin, Xabi Kortaberria bigarren izan zen 48 minutu eta 46 segunduko denborarekin, eta Jose Manuel Amundaren hirugarren 49 minutu eta 7 segunduko denborarekin. Proba luzeari edo proba nagusiari dagokinean berrez, aipatutako Julen Larruze izan zen irabazlea, honek ordu bete 26 minutu eta 20 segundu behar izan zituen proba amaitzen, Endika Gartzia izan zen bigarren, honek ordu bete 26 minutu eta 42 segundu, eta hirugarren Aitor Perez Arrieta izan zen, ordu bete 30 minutu eta 29 segundu behar izan zituen. Eneko Gurrutxaga laugarren izan zen, eskualdiko lehenengoa, ordu bete 30 minutu eta 40 segunduko denbora osatuaz. Emakumei dagokionean, Meritxell Henares izan zen lehenengoa, ordu bete 59 minutu eta 11 segunduko denborarekin, eta bigarrena Arantxa Artetxe 2 ordu 28 minutu eta 28 segunduko denborarekin. Hautxe sailkapenak, hautxe datuak, hautxe dira emaitzak, zuek nolako balorazte egiten duzu behin lasterketa amaitu ostean eta eguna amaitu ostean? Bueno, antolakuntzan aldetikan balantza positibo esan da. Agian jende gehiago espero gendun, baina lehenek komentatu dudan bezala inguruko herritan bazian beste kilo proba batzuk eta denagin burrukan gabiltza, orduan horrein konformatu beharko dugu. Guk gure eman gendun, guri berdintzaigu 100 lagun etorri edo 150 lagun etortzea, gu prestatuta gaude. Jende guri usti hori hartzeko, nik usten den jendea konforme zegoela, antolakuntza aldetikan nire zituzteke jaikan ondanikan, nire zait iritsi bintzat, eta guk horrela jarraituko dugu. Eneko aipatu dugu, laugarren postua egin zuela, hirugarrena hortxe eskura izan zuela, oraindik zirkuituko bigarren proba da, zirkuituko proba asko falta dira. Non ikusten duzu zure burua zirkuituaren bukaeran, zer helburu duzu? Helburu orokorra bai temporada zerrotik eta bai guain, aurrenengo iruta, baina aurrenengo bostetan sartzea, bostetan zenbaki ezazteko dago, baina temporada bukauta gero selekzio bezala Katalunia juten geha karrera bat korritzea, aurten selekzio hortan sartzea izango litzake. Beste urtetan iaz izan ezik lortu izan dute, aurten hobetexio prestatuta grupo hortan sartzea. Endika eta Julen oso urrutik uste ditut, orduan beraien atzetik urrengo izan ezke hori konforme nitzake. Hauxe izan da Ibarrako probak eman zuena, Urduñan izango da proba, urrengoa igandean, eta eskualdeari dagokionean Tolosaldean proba Amasan egingo da, azaroaren 22an. Eskerrik asko, bai Juan, bai Eneko, hemen gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuri. Zuei gonbidatzeagatik. Eta zuek ikusten zuleok orain, protagonistek helmugara iristen esan zituzten hitzekin utziko zaituztegu.
Bai, pasan eguneko zirkuita oso gorri izan zen da, ojetaz beteriko aste izan da, eta nahiko justo heldu gara, gero Ibarran ere zirkuita aldatu eta gogortu indute, eta gaur ere kostatan. Irabazi bai, baina hendika hartzia oso fuerte dago, eta deia bizian azken momentu arte. Espero inoz ez da, heldu, lasterketan egunean demostra egin da, eta beste egunean ikusi hendikari oso fuerte ikusi nion, eta banekien erreza zala izango. Bueno, pixkat lehenko larun batekoan antzeko ez? Korrika bilok antzeko ibiltzekea, bizikletan ere hor junkea. Lehenengo itzulean ni aurretik iritsi naiz, bigarrengoan bete inaiz pixka eta beak harrapatu dit. Tarte txiki bat ateit eta tarte horrekin helmugaraino, azkenean. Juleni bainik ez diot bilatu burtu de bila, baina bueno. A ber, ez dakit, hurrengo batean surte pixka gehiokin edo, irabazteko aukera daukate, baina bueno, hor txeibiliko gehan ikustet, lasterketero. Beste duatloi guztien modun proba oso motzak eta oso intensok izaten dira eta egizan belkaragarri zurritzea eta hemen gaina hori podiuma gertu ikusita gondio gehiago zikitu beha eta egizan dana eman da jau metala. Egizan gaur uste baina beto ez, lehenengo proba izan zen eta udan gehiagin entrenatu gabe eta sensazioak ez ziren nahi bizain honak izan da gaur ganun espero eta egizan uste baino beto sentitu naiz eta egizan oso gustora emandako mailakin. Bai, hasieran lasterketa luzen apuntatu naiz eta aste guzti lesio batekin eta ibili naiz eta azken momentu pentsatuet lasterketa motzak horritzea gaina asko entrenatu neon udaran eta lasterketa motza izateko nahiko gorra, bizikletan zozken repetxo desente korrikako nahiko ondo eramande, baina bizikletako nahiko gorra zen. Bai, Joseba ezaguna da eta korrika mundutik eta bil eta hasieran nekin batea bitu dane pentsatu deseitun, ni baino gehiago izango zala. Eta bizikleta hartu deunen, korrika batea bukatu deu, eta bizikleta hartu detenen aurreneko aldapan xobe atzea gelditzen hasia, eta bentaja hartzen ju naiz eta ondo, suertez, ondo atera da. Check your baggage at the door. Now she talks about her ex non-stop, but I don't mind. But when she calls out his name in bed, that's when Tarte hau Tolosa Motorrek babesten du, Peugeot eta orain baita Kia Motors etxea ere.